Ongietorri zezkulari berri honetara. Udaurretik egingo dugun azken saio honetan ligeari buruz arituko gara. Lizardiko gazteek gai honen inguruan egin dizkiguten galderei esker, espero dugu denok gure ligeak modu osasuntsuagoan bizitzea eta haietaz gozatzea. Uda ona izan! Zeina ligatzei gehiago, ausartak o guapuak? Guapuak edo ausartak baino, aldatuko nituzke bi hitz horiek, eta esango nuke erakargarriak eta jolasteko prest, agian, ez? Segurazki erakargarria sentitzen dana eta lige edo sedukzioaren jolasean sartzeko prest dagona edo beldurrik ez daukana, segurazki gehiago ligatuko duela. Zergatik esaten dut erakargarria, ba, azkenean guapo edo guapa sentitzea zailagoa da, baditugulako estereotipoak, guapo edo guaparekin, baino erakargarriak danak sentitu gaitezke, ez? Eta gainera ez da zerbait kanpokoa, baizik eta gure barnean dauden gauza onak, bestearentzat erakargarriak direnak agian nik ez ditudanak ezagutzen. Erakargarria izan daiteke begirada bat, gesto bat, mila gauza ez dutenak zerikusirik soilik fisikoarekin. Orduan, esango nuke ligatzen dutela alde batetik erakargarriak sentitzen direnak, ez? Eta bestetik, ausarta baino esango nuke, bueno, ligearen jolaserako prest daudenak, ez? Eta horren aurrean, ba, bueno, beldurrak alde batera uzten dituztela eta ligeta sedukzioan ongi pasatzeko gai direnak. Ez zaitu gustatzen ta horrenetan neskatan idia da, hortik kanpo nondo idia? Bueno, nik uste jende asko dagoela egoera horretan, tabernetan ligatzea ez zaiolo gustatzen edo bueno, ez daukera batzuk bilatu nahi dituela. Orduan, bueno, ba, badira, ez, aizialdian bilatzea bai kirolaren bidez, bai gustoko ekintzen bidez, taldeak edo jendeartea bilatzea, eta gero baita interneteko aukera egongo litzateke, ez? Agian garai batean interneteko aukera hori itxiagoa zegoen edo pixka baten kasillatuago ze pentsatuko ote duen jendeak edo, bueno, bazuen halako etiketa batzuk, baino hain beste aukera bat bihurtzen da eta bere alde baikorrak izan ditzakenak. Internetetik ligatzia, tabernan ligatzia bezala aldago, zer da hobe? Bueno, internet eta aurrez aurreko aukerak kontrajarriak bezala ikusten ditugu, baino ez dute zertan, ez? Batzutan interneteko aukerak eramaten du, batzutan ez gehienetan, eramaten du aurrez aurrekora, ez? Eta alderantziz ere aurrez aurrekoak eramaten du interneteko jolas horretara ere, ez? Orduan bata bestearekin dijoala esan beharko genuke. Beste alde batetik, bakoitzak, bai internet eta bai aurrez aurreko ligeak, bere kodeak, bere hizkuntza, bere moduak funtzionatzeko dauka, eta nolabait ongi moldatu behar gara, edo ezagutu behar ditugu behintzat kode horiek eta hizkuntza horiek jakiteko ongi moldatzen bertan, ez? Ezberdinak dira, bai bien artean, ez, agian internet bidez egiten dituzun hainbat jokabide aurrez aurre ezin dituzun egin eta alderantziz, baino bakoitzak modu ezberdinak ematen dizkigu edo aukera ezberdinak ematen dizkigu ligatzeko, ez? Orduan, bai bietan aipatuko nuke, ez, agian interneten joera desberdina dago, bietan argi izan behar da eta zintzo jokatu behar dugu aurrean dugunarekin eta baita ere gure buruarekin ere, ez? Baino, bueno, desberdinak dien arren bietan ligatu daiteke eta askotan oso elkartuta daude biak, ez? Aholku batzuk emateik bai lige garaian arrakasta izateko? Bueno, aholku batzuk eman baino ideia batzuk proposatuko ditut lagungarriak izan daitezkenak. Alde batetik, lehengo galderan harira, sedukzioa edo ligea jolasa bezala eta ez lehiaketa bezala edo azterketa bezala
hartzea garrantzitsua dela iruditzen zait. Alde batetik jolasean lasai gaude, erlajatuta gaude, ez daukagu emaitzari beldurrik, eta emaitzak ez gaitu nolabait presionatzen, ez? Berriz azterketa batean urduri gaude, tentsio handia dugu, beldurra handia dugu, batez ere emaitzaren zai gaudelako, ez? Eta gainera emaitza ezezkorra baldin bada guregan eragina du, ez? Eta nolabait gure autoestima jaisten du orduan, ulertzea jolas bezala guztia hau, ez? Beste alde batetik aipatuko nuke baita ere garrantzitsua dela eskaparate bat dela ligea, ez? Eta azkenean eskaparate batean zuk daukasun hoberena jarri behar dezula, ez? Bai fisikoki, baina baita ere lehen aipatu dugun erakargarritasuna dela eta, ez? Zure erakargarritasuna bilatzea eta hoiekin jolastea garrantzitsua izango da. Nolabait zuk ezagutzen dezulako hori eta esplotatzen duzulako, ez? Zer ez egin, ba, agian antzestu, etzarena bezala jokatzea, ze azkenean gure gorputz espresioak batez ere aurrez aurreko ligean kaltetzen aldigu eta antzesten gaudenean somatzea edo guztiz kontrako emaitza bat lortzea izango litzateke, ez? Azkenik, esan beharra dago, jokaera espontaneo bat dagoen bezala, ez? Ligean eta sedukzioan ere bestein bat gauzetan bezala trebatu daiteke eta hau egiten da eginez, jolastuz eta horrekin gozatuz. Zena dakar estasun gehiago ligatzeko neskek ala mutilek? Ba, ez dago ikerketarik zeinek ligatzen duen gehiago, mutilak ala neskak. Nik esango nuke ligatzeko modu ezberdinak daudela, bai? Badago jendea ligatzeko garaian helburu bakar badaukana, hau da pertsona baten bila dijoana, bai? Pertsona konkretu bat, badago jendea, baniko zabalagoa daukana eta ateratzen dela ligatzera aukera guzti hoiekin irekita. Badaude formak, bai, zuzenagoak, zuzen hitz egitea norbaiten gana edo zuzen eskatzea norbaiten gana, eta badaude forma sutilagoak, non dauden gestoak, daude keinuak, guztiak ligearen parte dira, forma desberdinak dira, batzutan mutilek hartzen dituztenak, beste batzutan neskek hartzen dituztenak, eta guzti horiekin jolasten ikasi behar dugu, ulertuz bestea gurekin jolastu nahi duela eta horrekin aurrera. Gogoratu Zarauzko sexu aholkularitza egoitza berrian, Zuberoak alea 22 atzealdean, erabateko konfidentzialtasunez, zure kontsulta, bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula, telefonoz edo online.